Lehen da bizi, zehaztuko dugu zer den epe luzerako iragarpen bat. Epe luzerako iragarpena da 30 egunetik aurrerako iragarpena. Hau da, zehaztu beharko genuke seguraldi egingo duen, hemendik hilabete bat, baino berandu edo aurreragoko epean. Beraz, hori zehazteko behar ditugun baliabideak oso desberdinak dira, hemendik 2 edo 3 egunetarako egiten dugun iragarpenarekin alderatuz. Asko zailagoa da eta faktore gehiago kontuan hartu behar dugu. Adibidez oso garrantzitsua da itsasoaren temperatura jakitea. Eta horrelako modeloetan zehaztu behar ditugu hasierako baldintzak munduko puntu askotan jakiteko lekuan lekuko iragarpena hori 30 egunetarako iragarpen hori, beraz baliabide asko handiago behar ditu eta zailtasun asko handiagoa da. Epe luzerako iragarpen hauen fidagarritasuna, depende zein tokitan, altuagoa da besteetan, baina adibidez tropikoetan iragarpen hauek nahiko fidagarriak dira. Modelo hauek daukaten fidagarritasuna gure altitudetan askoz basuagoa da, eta baita ere gure lurraldea txikia izatea kontutan hartuta horrek ere asko konplikatzen du iragarpen hau egitea. Beraz, mota hauetako iragarpenak duela garai bat egiten gintuen Euskalmetetik eta jendeari eskaini egiten genizkien iragarpen mota hauek, baina gaur egun ez dugu hori egiten, ikusten dugulako ez duela informazio gehiagirik ematen. Aipatu dudanez, gure inguru honetan normalean iragarpen hauek egiten dituzten iragarpen hauen fidagarritasuna ez da oso altua izaten, eta gainera ez du informazio berririk handirik gehitzen. Klimatologia bera gure lurraldean ematen dizkigun ezaugarriekin alderatuz. Gainera, horrelako iragarpenak egiten dutena da apur bat arrunta denarekiko desbiazioak edo desberdintasunak aipatu. Beraz, horrelako iragarpenetan ematen digute adibidez. Hurrengo 3 hilabeteak edo hurrengo udaberria normala baino apur bat ezeagoa izango da, edo normala baino apur bat hotzagoa izango da. Orduan, hori ere kuantitatiboki ez du informazio gehiagirik ematen, eta beraz ez dugu ikusten oso erabilgarria den jendearentzako, eta orduan beraz horrelako iragarpen hauek ez ditugu eskaintzen gaur egun.